eta azeitunak bai izaten. Eta zergaita alimendiko babaruna. Abona Josefinak esan di, porron! Zerainen daude Arizmendi ikastolako lagunak, azeitunak, babarrunak eta ordairaztiko kroketak. Eta joan behar duzu bisita egitera. Eta nik esan dio, baina nik bakarri joan behar du. Eta esan di, porron, zu joan behar duzu bakarrik, ze iritzen gaur komputadorerik titi eman behar die, eta orduan nik emango dien titia, esan dio nik. Emango dien nik titia goxo. Esan di, zu bila, txandaka egin behar dugu. Gaur iritzen, zu bila, eta etzi, amonak emango dien titia. Eta orduan nik esan dio, baina, nahi baizu titia emango dien zuen. Daukan zazpizerealekin. Apereño, zuen eman emango dien. Daukan zazpizerealekin eta txokolate batido hemen. Gotxua, Ez duzuen titiri nahi? Aldatuko izu kaldera? Garbituko izu kakapastela? Computadore libretera? Betxo atea zaite, Kaldera, kakapastela eta pardela. Aturrutean abanera. Beno, esan dutako nahi da mola, baina nik China,